Jean Borotra, Mila Sortirun, Eta Laurogeita Emezortziko, Abustuaren Amairuan Jaiozen Biarritzen. Bere Aita Henri, Idazlea izan zen, Eta Jean, Umezaro, Osoan bizi izan zen eskual herrian. Emezortzi urte zituenean, Gerrara Joan Bezar izan zuen, Eta Armadan, Mila Bederatzireun, Eta Emezortzira arte egon zen. Tenislari handia eta politikari frantzesa izan zen. Bere tenislari izena, eskualdun jautzilaria zen eta Lauz Mosketari taldean jokatzen zuen. Mosketari ekin sei aldiz Davizkopa irabazi zuen eta txapelketan laurogeita zazpi urte arte jokatu zuen. Gero, mila bederatzireun eta beurogeitik, mila bederatzireun eta berogeita biira, Petainaren gobernuko, Kirolaren eta Hezkuntzaren ministroa izan zen. Alemaniaren presoa izan zen, mila bederatzireun eta berogeita bitik, mila bederatzireun eta berogeita bostera konzentrazion esparu batean. Mila bederatzireun eta laurogeita ama lauko ustailaren amazazpian hil zen Arbonan.